bai Atletikekin, bai bueno, Espainiako selekzioekin debiltze ginean, eta bueno, nahiko oi hartu neukitzen eginean, emaitzak osunak izaten nahi zialako, eta juvenil mailako salto hortan, ba, bueno, aukera desentea izitezkin sortzen ez, bai Atletikekin jarraitzekoa, bai on Inglaterra juteko ere bai, antalde batzu zeuden, eta geho, realan aukera sortu zen ez, orduan, bueno, pixkate aukera guztien mai gainean jarri eta, bueno, reala zen gehien tiratze ziguna, bueno, distantzia askokin gaina bestengatik, bueno, baina bainik eta bai gurasok etxea bultatzeko guanek alako, eta bestalde bueno, ikusten ulako, ez dakit, nire ilusioa eta nire ametsak pixkat, ba, realen aurrea jun, eta bueno, karrera bat realen itetik anpasatze zialako ez da. Ez goatzen exaktamente egun hortaz, badakit egun batzun nijoala entrenatzen, eta orduan amor hortu zion entrenare bezala, eta behak initzeten nintzala, eta aukera bat zehola, eta beste, eta bueno, esan zian ean, ba, bueno, oso polilla eta emozionante esan zen, ordu, karo, trajeik enekan, garai hartan uste bretxet etzi joala konbokauta, orduan beretxea junintzen, traje bila, trajea utzi zian, oso jatorra, eta bueno, netzako esperientzi berri jazan ez, antraje hartu, area jun, bueno, oso rekuerdo polilla gindakat, batez aurrengo taldeen orduan zeuden jokalari askok emantziaten tratuagatik ez. Ez askotan ez da erresa, holako mailako aldagela baten sartzea, eta bueno, nik uste oso rekuerdo hona dakatela, batez bertan zeuden jokalaren gatik eta batez behaiek emantziaten harrera horretik. Asko ikasi genuen, orduntxe erreala oso egoera txarrian zehon, bueno, desagertzeko zaurin zehon, zor askokin, oso egoera zailen zehon, klubak apustu bat inberre zantzun, derrigorrez, gaztiak eta bere zantzitun aurrea, etziolako diruik ezertako. Eta, bueno, etzian momentu errexak izan, baina, bueno, kirol aldetikan guk garbi genekan guk eman berri genula, guk gina lan, eta guk gina la ua aurratu berri genulak ez. Hain denbora gutxin, hain gaski ginen, jutu ginen, bilera pila bat genezkan, abokatukin, desagertza zikoela kluba, ze pasa bertzun, etze hon diruik, inorrek etzun nahi zartu nahi direktiban, oso momentu zaila zian ez, bai netzako jokalari bezala, baina bueno, hoy sanakaso gutxina importantziana, ez? Gehien bat realzale bezala. Ni realzalean izan hori esaten nuen, osea, nola reala desagertu gala, nola ez dakit zela ja saldu berdiala, osea, nola ez genuen ulertzen, ez? Ordun ikustia, ba bueno, soluzio batea zala, ordun jokin da sartu zian behaien direktibekin, uste izugarri lan ona induela, ze behaiek oso urte gutxin reala oso osasuntsu ustia lortue eta guk ikustia hain egora txarretikan joder, lortu dugula hilotzia, ekonomikoki segurazki arazo asko konponduko genituen. Hilorako egun horiek gutzako izan zian, ez da egit, politxenak eta nik uste horretik gaudela denok gaina doz egun horiek azpimarratzen, oso berezik izan zialako. Ba, nik uste taldea konfiantza handu egin zehola eta lortu denun zelai guztia jutia lasaitasun handu egin ez. Hoi da askotan lortu nahi dena, ez? Konfiantza egitzean horrega bere jokuakin eta zelai guztieta jutia betiko konfiantza horrekin, ez? Eta guk urte hartatik oroitzapen ondina hori dakat, ez? Kutu ginela zelai guztieta eta lase ginela, atatze ginela jolaztea, ez genuen nila fulo da ziziten, ozera, bagenekin nola jotu behar genuen, eta atatze ginean da olaxe joatze genuen, eta galtzen jartze ginean da, bueno, lase ginean, bagenekin, buelta mago nilola, eta inertzi positibo horrekin, eta denok hain konfiantzan gora ginean, urtia oso borobil juntzela eta gauza gateatzen juntzela, eta azkenean txampionz esartu ginela. Bueno, pertsonalki kiroaldetik oso esperientzi politia da, baina sozialki sortzeuna ere ahondutia da, ez? Gu joatzea jun ginean, eta gutzako dudik gabe berezia da, baina akaso askoz berezigo egiteu ikustea jendean nola bizitzen, ez? Zaletun aldetik, jendean ilusioa, japidea prestatzen hasi, guazen Manchesterrea, guazen ez dakinoa, hoi bizitezu eta hoi aliatu zaizu. Akaso guri, hemen guak izan dago indik eta gehiago, ez? Usuk ginen zaude eta ikustezu ja beste ambientea bizi dela, jendia oso ilusionauta dago, txampiosa jutia, 6.000 pertsona Manchesterrea, oso ondila da. Jokatzea ondila bada, sortzeuna zaletungan oindik eta ondila bada, eta horrek azkenean bi gauzak lotzeitu zu, eta oso esperientzi borobila bilakatzeko. Enuke nahi reala izatea talde bat, nuen afizioa oso distantziatua da, o pixkat talde handitakaten afizio hortatik pixkat gertu dut, ez? Ez dakit nahi dute afizio bat izatea, nuen sentitzen den identifikauta taldeekin, balorioekin, noski afizioak pentsatzetela exigitu berdula taldeai, balore batzun mantentzia gertu dut, eta horrekin identifikazioa sentitzia, ez? Orduan, talde bat eta afizio bat batera dut joaztenean, den askoz politiagoa da, erresagoa da, emaitzak seguraski hobeto aliatuko ea, eta oantxe seguraski anoetan bir moldak eta honekin de, horre gire bultzat emango jau, eta nik uste dut hori dela, klubak eki behar duen, ez dakit,
objetibotako bat, ez? Denak batea jutia eta garbi ikustia emaitzak hortik ateko jala. Azkenean horren beste lan indago eta ez dakit, kontzientzian garbi dakasunean beti sentitzen dezuna itezulako eta sentitzen hori uneko unien itezula, gero erabaki hartzeko hor dune lasai jo uste zaitu, ez? Erabaki jare lasai hartzezu, uneko unean, ziur neon, eta horrek barrun ba, lasa, pake bat uste zu, ez? Sentitzen zuen itezunean benetan pake bat uste zu. Hor dune alde hortatik oso lasai nao, eta dudu gabe eukieten harrera o jendian gatik eukieten jarrera hori guztiz eskertzeko da, ze bueno, oso baloratu sentitzen naiz, da oso, bueno, oso maitatu da, eta zentzu hortan bueno, eskerritzik bestek ez dakat, jende guzti honetzat. Ez dakit, egon lasai nao, egin jada eguna gertotuala, bueno, maskatela ja tximeleta tripan, ez dakit, disfrutatu nahi dut egun hortaz, pasatzen segundu bakarra, osea, bakoitzaz, eta ez dakit, niretzat oso berezia izango da, benetan neriak izan dian zaletu eta neriak sentitzen duten zaletu guzti horiei, ba, bueno, adio esatia zelaian bertan, niretzako beti amestutako bukaera bat izango da, niretzako dudik gabe oso berezia izango da, eta bueno, espero edo ba, pertsonalki horren beste eman diaten zaletu guzti horiei, ba, adio eta eskerrak ematea, ba, han diretonez horrengo pertsonal. Azkenean ikustia pixkate reala mundutik gana parte ere jendeak, ba, bueno, baloratu dula, ba, bueno, ikusiete bai beste euskal taldeen ba, bueno, mezu asko, euskal taldeko beste taldeko batzuk da jokalarik bai Alabez, Athletic edo Osasunakoak, o Jagoak beak, bai hori jotarrak, bueno, ikustia jatze zela pixkate realetik aratago di joan beste jende bat ere bai, ba, bueno, egia oso berezia dela eta oso emozionantia dela, ez? Azkenean ez dio etzea Real zalei bakarrik aliatzen, baizik eta jende gehiago eta hori nik uste oso politia dela, oso bueno, eskertu bana ho, zer egitea zen enun espero, pixkat horren beste zabaltzi hau dena, eta benetan politia eta eskertu bana ho, segurazki, bueno, eta nahi ikusi dut, batzuk hendik faltako zeskit ikusteko, bideo, gero ikusiko etena iru erromaik gana, baina bueno, eskerrak da nahi, benetan oso betia sentitzen izelako momentu eta.